Diabetesa izateak zenbateraino baldintza dezake gure bizitza eta adinaren arabera? Bueno, helburua gure arloan izaten da hori, diabetesak berak ez dezala baldintzatu inoren bizitza. Helburua da pixkat, diabetesa daukan pertsona horrek euki dezala aukera edo ikasi dezala diabetesakin konbibitzen, ez? Mugarik gabe, baina egia da, azken finean diabetesaren motaren arabera, bai, baldintzatuta sentitzen direla pertsona gehienak, ez da? Batez ere, bat motako diabetesa dutenek, insulinaren beharra daukatenek, nahiko baldintzatuta ikus dezakete beraien bizitza. Bi motako diabetesa daukatenek baitxa ere, baina beraien kasuan agian baldintza horreik ez diain nabariak edo nolabait ez duten egunerokotasunean beraien glusemia maila hainbeste kontrolatu behar edo ez dituzte hainbeste mugatzen, ezta? Baina egia da diabetesak berak bai suposatzen dagoela muga bat egunerokotasunean. Baina, hori da gure lana, pertsona horrei laguntzia, horrekin bizi izaten, eta ondo bizi izaten. Eta ziurrenik ere adinaren arabera balditzape hori edo gehiago arnastuko da edo jasango da. Gutxi gora bera ze adinetan azaldagi guke edo gertadiki guke baten diabetesa agertzea. Edo zein adinetan. Edo zein. Bai. Gainera pandemia honekin ikusi duguna da, ez dagoela adinik. Gaztetxotan ikusten ari gara diabetesa, ez bat motako diabetesa. Bat motako diabetesa edo zein adinetan ager daiteke, gehiago igual gaztetan edo txikitan gaztetan nerabezaroan, baina helduei ere agerrakiek bat motako diabetesa, baina bi motako diabetesa adinakin oso lotuta egon dana, gaztetan ere ikusten dugu, jende gazte askok gizentasuna, kirolik ez dabalako egiten, elikadura ez duelako zaintzen, orduan, lehen adinakin lotuta zijoan mota, baina oinez, orduan, edon hori gertadakiguke gainera, orduan, Eta kasu hauetan bizitza soziala edo beharrezkoa duten diabetikoei adibidez, poteatzea, pintxoa, parranda ez, gazte horiek, nerabe horiek, 40 urte azpiko hauek, zein aholku luzatuko zineke guzti hauei? Lehenengo eta behin bizitza soziala oso importantia da. Azkenian, diabetes batekin bizizatiak ere emozionalki inpakto handia dauka, eta orduan bizitza soziala garrantzitsua da. Gero kontua da, bizitza sozial horrek ze suposatzen dagoen, ezta? Edanak edo beste erabaten etxian jaten ez desun bezala jate horrek, ekar ditzake, ondorio ezberdinak. Nere ustez, ezin dugu diabetesa orokorrian aipatu. Diabetes motan arabera, baldintza edo ezaugarri batzuk kontutan izan behar dira. Esaten izun bezala, bat motako diabetesa daukaten pertsonek, nola insulinaren behar hori daukaten, insulina horrek bere gora berak sorditzake glusemian, eta edanakin adibidez, alkohola edaten dutenian, agian gerta daitzeke hipoglusemia bat eukitzia, hau da, glukosa jeitsiera bat, edo ez, beraien kasuan, izan leike, bizitza sozial horrek mugatu dezake pizkat edo baldintzatu dezake gehiago beraien bizitza soziala. Baina gaur egun, bat motako diabetesa daukaten pertsona gehienek, eta hemen Euskal Herrian Holanda, sensore bat eramaten debe, ikusiko zenuten holan txampon tamainako holan gauzatxuri bat, da horri esker posible da, beraiek momentu erotan jakin dezakete ze glusemia maila daukaten, eta horren arabera, beraiek ere badakite, nola moldatu. Bi motako kasuan, bi motako diabetesan kasuan, ze gertatzen da, askotan ez dute sensorerik izaten, da orduan ez dakite beraien glusemia nondik nora dabilen. Eta ezin da orokortu, ze bi motako diabetesa ere pertsona edonori ager dakiguke, baina egia da askotan gizentasunarekin lotuta joaten den gaitz bat dala,
eta, bueno, gizentasuna askotan, elikadurakin desorekaen, elikadurarekin desoreka zerikusia dauka, edo ariketa fizikorik ez duzulako eitzen, orduan, normalian, pertsona horrek, izaten dira poteora, ez beti, orokortzen ari naiz, eta pertsona bakoitzan kasuan ezberdina da. Da orduan, kasu horreitan, beraiekin zaila da lantzia, agian alkoholak kontrolatu behar dela, pintxo horiek kontrolatu behar dela, ez da erreza. Pizkat motaren arabera eta beti pertsonaren arabera.